Hemen daude, etxeko hiru altxorrak. Laugarrena falta zait, handiena. Baina, bueno. Xavier, bain 15 urte dauzkela, Mikeleka 13 eta Uriana 11 urte egin dituela, ez? Bai, hor bi mutilak Realeko kamisetara eginda ikusten ditugu, baina futbolzalea eta futbolaria zaharren atera zaizu, Xavier. Bai, bai, bai. Da, futbola atezaina da, da guztu ebitzen da horretan. Remonten ebitzen zait, galarreta juten da pixkate entrenatzea, hori ere futbolerako ere, o portero izateko ere ondo etorriko zehola. Bigarrena eskala da egiten dit, eta Alaba igeriketa, bizikleta, korrikare guztu zaio egitea, aitan pausoak eman dituna bagarrik Alaba, biziketa gustokoa dula eta horri biltzen da biziketa. Bueno, zeinetaki, hemen dikurtu batzutera, ba, Leire Horreberria edo Jones Omarriba edo horrelako den bat ateratzen zaigun. Bueno, lehenengo egin dezala, aitak ez duen hain, inkasketak egin dezala eta, bueno, gero aukeratzen duena ba, jarraitzeko egiten. Uliana, Ukrainatik ekarritakoa da, zein da arrazoia? Bueno, arrazoia bizka bat, nire ama ere adota duta da, eta, bueno, beti euki dugu buruan, ba, lehenengo pausua, ba, bueno, guk alba gendu familia euki, ba, familia euki, eta zergatik ez, ba, bueno, bizirik dagoen pertsona batik, ba, laguntzea, ez? Eta hori izan zen gure aukera, Ukraina jungia, eta, bueno, oain izan dien istilu horiekin, eta obai mundialetan eta olimpiadetan parte hartzen dutenen Ukrainarre, ba, bueno, gure parte bat ere haiei animatzen pasatzen dugu, ez? Han bizitako esperientzia oso gogorra izan zen. Bai, azkenean 28 egun pasa genituen Ukrainan eta bueno, arazo pila bat, ez? Tramitazioak ziala, etziala. Gehien bat, ba, bueno, ikusiaz, ez? Egunero joaten zinen orfanatora, gogorra egiten zen, zekan ume pila bat daude, ume arazo pila batekin eta bueno, zuke zurea berriroan ustea, ba, pixka bat buruak bajan egiten zizun, pixka bat, ba, bueno, gaxotasunen bat hartuko duen, ez duen, nola dagoen, ba, kezka pila bat egiten dituzu eskenean. Bueno, eta uste dut, gainera, han, hango umeek gizonezkorik ikusi ere ez dutela egiten, eta hori harrigarri iruditzen zitzaile esatu batrako zuen azaltzea? Hori da, ez, ba, Alabakin hasieran kustona arazoak izan ditun beraren gana gerturatzeko, zekan, bueno, negarrez, karratxika, ez zuen gizonarik ezagutzen, danak emazkumezkoak ziren eta gehienak danak txuriz jantzei, eta beraz, ba, bueno, hasieran ba, arazo pila bat izan ditun berarekin ba, gerturatzeko, ba, bueno, azkenean, ba, Karmelek emazteak eman beharen janaria nik eman behar nion, ba, hola, azten zen pixka bat gerturatzen gizonen gana, eta, bueno, oain, oso desberdina da, baina oso aitatxoa da baina. Bueno, azken urteotan, Espainiako itzuliko zuzendari teknikoa izan zara. Ba. Zein zen zure zeregina? Bueno, nire zeregina Paco Ginerrekin elkarrekin, ba, rekorridoak prestatzea zen, pixka bat, ba, leku zailak aurkitzea jun, eta errepide horietatik, ba, bueno, karrera ikusgarri izan dedila, ba, azkenean medioetatik bizigera, patrozinioetatik bizigera, eta, bueno, karrera bat ikusgarria danean, ba, bueno, horrek bultzatu egiten du pixka bat, ba, afiziori txerrindularitza jarraitzea, ez? Alde horretatik, ikusle moduan esan behar dizut, bete-betean asmatu duzuela. Baina ziur nago, zu txirrindulari zinen garaian, norbaitek horrelako ibilbideak jarri balitu, zu kexatu ingo zinela. Kexatu, ez. Azkenean, esaten bezala, aukerak hor dituzu, ez? Demoraldia hor dago, eta, bueno... Baina ez ziren zuretzat egokienak. Ez, segurazki, ez nuela Buelta Espainia hartuko, nire kalendarioan ez nukela jarriko dago, ba, bueno, proba nagusi bezala, ez? Bueno, 2013an, zure lana galdu egin zenuen, 1998ko turreko dopinaren aurkako azterketa berriro egite erabaki zutelako Frantzian, eta senatuak izenak argitaratu zituelako, eta izen horietan zu azaltzen zinen. Bai, baina, bueno, senatuak ez ditu izena jarri, eh? Esaten du, ba, ez dakit zenbat txirrindulari, posible zela, ba, positibo emanek izatea, baina izenek ez da agertzen, senatuan. 15 urte geroago horrelako epaiketak egiteak badu zentzurik? Min egiteko bakarrik, beraiek ezin dute ez demostratu
zeintzuk izan ziren eta guk ezin dugu gure inozentzia agertu inunez, beraz, ba, bueno, pixka bat esaten da bezala, gaitze egiteko izan da, uzik esan zuen ez erabiltzeko ba, kausa hauek, zera, inor zigortzeka, zegan ezin zenako ezer demostratu, baina, bueno, esaten da bezala, nahi gaitza egin didatea, ez? Bai. Esan zidaten, ba, paper batzutan agertzen aitzela eta ba, beraien erabakia enpresatik botatzea zela, ez? Enpresa gaur egun frantsesa da eta horregatik esatu dute, ba, bueno, ez zuela lekurik. Naiz eta beraiek nire, bueno, despido improcedentea ordaindu zidaten, baina readmisiorik ez dutela admititzen, ez? Orduan, ba, bueno, ba, hemen nago kalean eta ikusiko dugu zertan. Eta hemendik aurrera zer egin nahi zenuke? Ez gutatuko litzaidake, ba, bai, txirrindulari munduan ibiltzea. Baina, bueno, esaten da bezala mundu hau oso txikia da eta ikusiko du aukeraren bat izaten dugun. Txirrindularitzan izan duzun ibilbidea ikusita, esan genezake gozatu egin duzula, erabat asetu zaitula. Kirolari batek aldun guztia egiten duenen gehiago ezin zaio eskatu. Luzatu banu bizitza kirolan, ba, igual zehozer gehiago egingo nuke, baina ni saiatu naizenean aldudana egin dut, bai entrenamentutan eta gero kompetizio munduan, beraz nire buruari ez diota txekaberik eta zen, ba, bueno, gehiago lortzea alnukela, ez.